Marizuloren atzean lan handia dagoela bagenekien. Antzesle, dantzari, musikari eta kolaboratzaile asko bildu ditu lanak. Ia 70. Joantzen asteko estreinuari begira guztiek gogor eta gogoz prestatu behar izan dute une horretarako. Estreinuaren azken momentuetan urduritasun ugari agertu ziren, baino baita ilusioa ere. Lana jendaurrean aurkeztu baino lehen Sarobeko sarreratik pixkanaka heltzen ziren Marizuloko antzesleak. Guk beraiekin hitz egiteko aukera izan genuen eta hau da kontatu zigutena. Bueno, ni Marizulon Jonen papera egiten dut. Bueno, da urnitar gazte bat, hogei urte inguruko urnitar bat. Ba, bueno, kalarekin batera, beren eskan lagunarekin batera, ba, saltzen dira Marizuloko kobazuloan, eta han leokadirekin topatzen dira, eta leokadik ba, erakusten die Marizuloko sekretuak eta Marizuloko urnitako kondaira. Ba, urduritasuna baina barila da, eta baina nire uste zona da baita ere. Urduritasun hori pizka bat bereiztea zen, eta horiek esan nahi du ba, bizirik gaudela eta ba bueno, gero gauzak ondo eta politxak egiteko. Ba, ilusio askorekin, bai, honetako hornitarrek egindako zerbait eta parte hartzea, ba oso pozez betetzen nago eta bueno, oso kontentu nago bai. Bueno, nire papera da Carla, nahitzen naiz, eta bueno, Jonen ba hori nobila edo neskalaguna naiz. Eta ba hori, ba 20 urteko neska ba pixkat hori mai saltzera edo. Eta bueno, ba hori. Bueno, ba hori, ba urduritasun pixka batekin eta ber ondateatzen dan. Nola iritsi zara Marizulora? Ba, bueno, Mikel eta Antxonek deitu ziaten, hori ba proposamen hau zeola itzeko eta ba hori, ba nola antzerki asko gustatzean, ba animatu nitzan. Eta gogozala. Bai. Hori. Vale. Nire papera da kazetariarena. Zurea. Eta ze ingo duzu Marizulon zehar? Bueno, ingo dut, lasarte horian egiten ziren munduko automobilismoko txapelketan, ba, elkarrezketatuko dut piloto bat, piloto frantzes bat, kasu honetan. Nola iritsa zara Marizulora? Bueno, ni Marizulora iritsi naiz, ba, bueno, ba, dakit jendea bilatzez dela erresa, gizonezkoak bilatzeko arazoa zuten, eta, bueno, eskuba botatzeko asmoarekin, eta, bueno, gogon, ez da azkenean oso pozik. Eta, urduri ala ez? Urduri? Bueno, orain ez, gero ateratzeko ziur bai, ez. Akenera ateratzen naiz oso berandu, eta, bai, ematen dut denetako denbora, urduri jartzeko, berriro lasaitzeko, eta deneako, eta, bueno, ikusiko dugu. Joan zen asteko aurkezpenari begira guztiek pozez eta baten batek urduri ere bizi izan zituen aurkezpeneko azken minutuak. Antzesleak aldageletan jantzi eta euren paperen azken zatiak entsaiatzeko apretsatu zituzten azken uneak. Bueno, kaixo. Kaixo. Zein da zure izena? Isidro. Eta Marizulon zein zara zu, bueno, uste dut? Ba, nabaritzen da, ez da, apaiza. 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 Eta, bueno, azken momentu hauek nola bizi dituzu hemen aldageletan? Oso ondo, oso giro ona euki dugu eta oso pozik gaude, pixka bat urduri, baina pozik. Ondo pasal dituzu entzaioetan? Ondo, oso ondo, oso ondo. Esperientzia ona izan da? Oso esperientzia ona. Ni animatuko nuko beste jendiai olako zeatan parte hartzea. Hementxe beste lagun bat dugu, zein da zure izena? Baita Isidro. Isidro zure izena baita ere? Eta paisa edo... Ni inkisidorea naiz. Inkisidorea? Osa, papel... Papel, gaiztuan papera bai, hori da. Eta, bueno, men urduri alzaude momentu hauetan. Ez, momentu honetan ez. Gero igual, Bai. Lagun asko alde egin alituzue entzaiuetan? Batzuk ez zona ziren, beste batzuk ba, berreia, baina bai. Esan diate... Batipak irua da. Esan diate emakume gehiago daudela, eh? Bai, behar bada bai. Ez dira animatzen gizonak ala? Ah, ez da gitori, ja. Ez dago nire eskutan hori, eh? Zu zergatik animatu zara? Ba, ni pixkat urduri xamara nahi zelako eta orduan horren kontra borrokatzeko nola baita, ez? Bueno, a ber, kapazan da izan. Vale. Hemen giro ona nabari da, ez? Bai, bai, izugarri ona, oso ondo gaude. Ondo pasaldiz alduzue? Bai, oso ondo, oso ondo, gure artean oso giro jatorra dago. Zubak izuz politia den ikusten beste ilusioa, ez dakit nola aterako zaigun, baina gu disfrutatu dugu pila bat. Hemendik aurrera ez dakit guzer izango da, baina izan da, guain arte, oso ondo, oso. Gomendagarria? Bai, ikustea, txalotzea,
eta berri etortzea. Zergatik parte hartu duzu lan honetan? Bueno, Urnietako gazteak, osea, Urnietako jendea parte hartu behar zuen, ez da, Urnietakoak, Urnietarra naiz, eta horregatik, bueno, beste batzu bezala, ba, etorri nintzen. Zetara mazu hor? Ba, fusila, zela argi ikusten edo. Eta horrekin atera beran zara? Bai, bueno, beste paperakin hor, ba, liberal bezala. Eta estandain egin behar aldu? Bai, noski, espero kulatatik ezateatzea, baino. Nola bizituz azken momentu hobek, urduritasunekin, ala, nola? Ke ba, espero hain kafetxo bat hartzea, juno, zeze, nerbiak entzeko edo. Edo, whisky bat edo? Ez. Bueno, esan diate, gero, afari bat egingo duzutela hemen guztiok, ez? Ospatzeko? Ez dakit McDonald'sa nahi duten, juno. McDonald'sa ez? Ez, espero ondo portatzea, bintzat ardo goxo egotea, edo. Ikusi alizan dugunez, Marizulok lagun ugari egin ditu. Bertan parte hartu duten pertsonen artean oso giro ona nabari zen, eta kaso hauetan gertatzen den bezala hori ere estenatokean ikusi alizan genuen.